Kaixo, orain dela gutxi, Google aurkezpenetan gehitu dute audio txertatzeko aukera. Hemen daukagu zabalik gure aurkezpena, 3 partitura desberdinekin eta txertatuko ditugu 3 audio desberdin. Horretarako, sakatuko dugu txertatu pestainan, zabalduko da menua, eta 3. aukera da audioa. Sakatzen dugu audio eta bilatuko du gure drivean dauden MP3ak. Ez du onartzen beste formatu bat. Nire unitatean daudenak, nirekin partekatutakoak eta azkenak. Kasu honetan, nire unitatean daukagu, aukeratuko dugu eta agertuko da. Kokatuko dugu nahi dugun lekuan, desplegatzen da hemen reproduktorea, play, pause, muteatzeko eta volumena. Volumena hemen. Kasu honetan, aukeratuko dugu noiz hasiko da musika, klik egitean. Gainean egingo dugu klik eta jarriko da musika. Beste aukera batzuetan, igual nahi dugu automatiko, gure kasuan klik egitean eta importante, hurrengo diapositibara pasatzerakoan gelditu. Errepikatu audio hau da buklea jartzeko eta izkutatzeko ikonoa bakarrik funtzionatzen du automatiko aukeratzen dugunean. Volumena, kasu honetan, mantenduko dugu gora, grabazioa ez da bateria. Jarraituko dugu 2. aukera, bolero, txertatuko dugu audio, eta kasu honetan, agertuko zaigu ikurra oso txiki. Orduan, kudeatzeko hori, editatzeko ikonoa, baditugu hemen hainbat menu, tamaina eta biraketa, kokapena, koloreztatu, doikuntzak, itzal paraleloak eta isla. Gure kasuan, tamaina kontu nahi dugu, blokeatu nahi dugu aspektoa, eskala, orduan, zabaleraz aldatzen dugunean, aldatzen da altuena. Kokatuko dugu bere lekuan, gero daukagu kokatzeko menua ere koloreztatzeko, beste kolore bat jartzeko, hau nahi badugu, ederto, hemen gardentasuna, edo opako, distira gehiago, eta kontraste, itxala, jarri nahi badugu, itxal bat, jarriko dugu eta gero alduko diogu, distantzia ere eta izpilu efektu egiteko ere, kasu honetan izpilua ez du ere. 3. aukera, 3. aukeran baina egingo dugu lehen esan duguna. Jarriko dugu audioa, bilatuko dugu, eta hau utziko dugu automatiko. Automatikoki, 3. diapositiba. Sartzen garenean, hasiko da. Izkutatuko dugu ikonoa, buklean jarriko dugu, eta kasu honetan azkena denez, jarri edo ez. Kasu hau, egin alda, adibidez, mantendu nahi badugu musika bat, fondo jarri nahi badugu, eta gainetik egiten dugu gure azalpena eta aurkezten ditugu diapositiba ezberdinak. Kasu horretarako, automatikoki ez gelditu eta naiz eta diapositiba aldatu mantentzen da. Ikusiko ditugu gure aurkezpenak, gure diapositibak. Hasieratik, sakatzen dugu, bestela eta martxan jartzen. Hurrengora pasa, eta gelditu da. Hori da nahi genuena. 2. sakatzen dugu, eta martxan jartzen da. Eta 3. automatiko jarriko da. Izkutatu da ikonoa, eta orain, mantenduko da musika bukatuan. Hori izan da guztia, gero arte.